Nik uste dut, ona, bi motatako publiko etortzen da, ez da? Batetik da bertsosalea, Durangokoa edo Durangaldekoa, eta bestetik bat Durangoko jente bat behar bada saio hontara bakarrik etortzen dana, festetako saio badalako. Tokiak asko baldintzatzen du, eta ez da festa giroa ekartzeko toki bat, ez? Orduan, saiatu naiz bertako elementuekin edo sortzen konplizidade hori. Batzutan badakik gehiagizkoa dela, igual jartzailearen erretorika, baina toki batzutan nik uste dut lan bikoitza edo egin behar dela edo saiatzen zara egiten zubi hori eraiki ahal izateko. Egize da ezin dela ukatu, gure herrize beti da gitxienez erdi bi, batzutan osu eta gehienetan erdize bez. Durangon behantzeko zoz erpaztean da, hor daue Patxikotxu, Urtietan Igor, udaletxeko balkoien Dingiliz. Oindala urte batzutatik ona, txosna batzordiek sortute Pantxike, Santanako arkuen erdietzen de. Inok ez dugu hartu lanik, alkarren arteko aurkezpenik eiteko, ez ezer. Zure galdez ibili, enfin eta eske, entzun ditut amaika iritzita uste, nobedade moduan ipintzen zaituzte. Parean ikusita ez zara hainbeste, parean ikusita ez zara hainbeste. Enaizela hainbeste benetan aizea, nahi zutena zen festa bizi berritzea, ta zuk uste zerala hemengo printzea, nik ere justu banun zure aditzea, nik ere justu banun zure aditzea. Aizu bardin zalea ta hori dana nozu, anekdota moduan ondo zengo zantzu, baina azken urtetan nago hartutazu. Protagonismo osoa kenduko deustazu, protagonismo osoa kenduko deustazu. Nere irudiakin ja festa zerrenda, haunditzen ta puztutzen doakita agenda, noski herritik betik gora joan nintzen da, goitik bera sortua jausi egiten da, goitik bera sortua jausi egiten da. Nirea da udala, taren sekretua, zure atxosnagune aldrebez lekua, norrete da jauzia tan eta nor lertua, ni tradizioan aztazu inventua, ni tradizioan aztazu inventua. Beraz genuinoa zuzerala aizu, balkoian zintzilik ta hor festak jotasu, jaien irudi nola izango zerazu, abarkak ere garbi-garbiak dauzkazu, abarkak ere garbi-garbiak dauzkazu.
dotore egoten naz, han balkoian bertan, eta noski legezko diren egunetan, zui pinten zaitue han arku horretan, ta gero batu bez 3-4 astetan, ta gero batu bez 3-4 astetan. Ta zu begira inbeste Duranges jatorri, tani begira mila juergista mozkorri, utzi jozu udalan asperdura horri, sexua aldatutan erekin etorri, sexua aldatutan erekin etorri. Beharrezko ete da alako trantzea, udaletik txosnara patxi bajatzea, gaztei begertatzen jakenez sartzea, errezagoa da zuk nigaz bukatzea, errezagoa da zuk nigaz bukatzea. Plano nahi izan leike begira, naizta gu edo biok erretira, elkarrekin egiten badegu bijira, kimu berriak ere etorriko dira, kimu berriak ere